Erakundetatik eta bultzatu leizke beste politika jakin batzuk, bai, hori errazteko. Bai, bai, eta bueno, iparraldeko herrialdetan ikusi doguz, zelan, eta hainbat tokitat, bueno, zelan beste motatako neurriak martxan jarri dira adibidez, ba, ikusi da urteak pasa direla, eta oraindik ba, naiz eta horre ere aldaketak egon, eta ba, zorionez, ba, gero eta gizon gehiago ikusi ba, zaintza lanetaz arduratzen, edo etxeko lanetaz, baina errealitatea da, eta estatistikak esaten dute, ba, baimenak, emakumeak direla, nagusi, hartzen dituztenak, edo esedentziak, eta barrez. Orduan, bueno, ba, beste motatako neurriak planteatu behar dira, bueno, ba, zaintza lan hoiek ba, erantzukizunez aurrera eramateko, ez? Eta adibidez, bueno, baimenak, zaintzarako baimenak, pertsonalak izatea, banatu ez izanak, bueno, gauza guzti horiek ikusi dugu zelan iparraldeko herrialdeetan ba, lagungarriak izan dira jarrera hauek aldatzeko, ez? Kontuan izan da hori ba, egiturazko arazo bat dela, ezin dela gaubetik egunera aldatu, baina horrelako neurriak egia da bueno, lagungarriak izan direla, ez? Eta alde batetik dago ba, bikoten arteko konpromisoa, zaintza lanak erantzunkizunez bueno, atenditzeko, ez da? Beste alde batetik, enpresetan ere, bueno, hausnarketa sakon bat egin behar da gai honi buruz, konpromiso hori behin hartuta, lana eta zaintza uztartu alizateko, hainbat tresna planteatzeko, eta beste alde batetik, zerbitzuak ere, funtsezkoak dira, ez? Aldaketa edo eraldaketa hau posible egin alizateko, baina horrelako neurriak adibidez, aitatasun eta amatasun baimenak bardinak izatea, banatu ez izanak, bueno, gauza horiek lagungarriak izan dira gure aurretik doazen beste herrialde horietan, ez da?